Zaiatuko gara zuen gustu aiteko era honena da. Ea baseipe oiak eta kapatazak gaurko makta itz efikazak, atera komodinak, kartak eta pasak, hainbeste merezidu markinako plazak, hainbeste merezidu markinako plazak. Nik neu gehiago dakit, neu bizi nintzan da. Bizkaiera sarratuz, dinbieta damba. Ta zer egiten duzu, maulera joan da. Okay.